Larunbat santu gauez, ospatuko dugun Pasko gau bella santuari, begira jartzen gara gaurtik. Han garbituko dira gaurko hautsaren pekatu astarnak. Han berrituko da gure bataioko hitza. Han Kristo garaile agertuko da berriz, heriotzaren gainetik bizia berrituz. Paskoa dugu guk, hitz emandako lurra. Aragoaz, Israel herri izaki basamortuko bidea eginez. Zenideok aitaren eta semearen da Espiritu Santuri izenean, amen. Bioz berritzera dei egiten digun Jesu Kristoren grazia eta maitasuna zuekin. Egin dezagun otoitz. Lagun izaiozu jauna Kristau berriari, barau egun honekin benetan bihotz berritzeko bidea azten. Penitentziak indarturik. Gaiztakeri espirituaren aurkako aleginean garaile atera dadin. Zu eseme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez uni eta Espiritu Santuren batean, jainko eta bizi behirak gizaldi eta gizaldietan. Eserita jainkoen hitza entzungo du. Lectura de la profecía de Joel. Ahora, oráculo del Señor, convertíos a mí de todo corazón, con ayunos, llantos y lamentos. Rasgad vuestros corazones, no vuestros vestidos, y convertíos al Señor vuestro Dios. Un Dios compasivo y misericordioso, lento a la cólera y rico en amor, que se arrepiente del castigo. ¿Quién sabe si cambiará y se arrepentirá, dejando tras de sí la bendición, ofrenda y libación para el Señor vuestro Dios? Tocad la trompeta en Sión, proclamad un ayuno santo, convocad a la asamblea, reunid a la gente, santificad a la comunidad, llamad a los ancianos, congregad a los muchachos y a los niños de pecho. Salga el esposo de la alcoba y la esposa del tálamo. Entre el atrio y el altar lloren los sacerdotes, servidores del Señor, y digan: ten compasión de tu pueblo, Señor. No entregues tu heredad al oprobio ni a las burlas de los pueblos, porque van a decir las gentes: ¿dónde está su Dios? Entonces se encendió el celo de Dios por su tierra y perdonó a su pueblo. Palabra de Dios. Erruki jauna, peka
garbitu neure pekatutik. Aitortzen dut bai neure hobena, begi aurrean dut etengabe neure pekatua. Zure aurka bakarrik egin dut pekatu, zure begietan oker dena egin dut. Neure hobena beti begien aurrean baitut. Errukin jauna, pekatu egin dugutan. San Paulo apostoluak Korinto errei egindako bigarren gutunetik. Zenideok, Kristoren mandatari gara, eta gure bitartez jainkoak berak errekututako balizua bezala da. Kristoren izenean eskatzen dizuegu, adiskidetu zaitezte jainkoarekin. Pekatuarekin zerikusirik izan ez zuen ura. Jainkoak gugatik pekatuarekin bat egin zuen, guk haren bitartez jainkoaren salbamena iritz genezan. Jainkoaren lankide garenez gero, eskatzen dizuegu, ez dezazuela alferrik haren onginaia. Izan ere, jainkoak dio, onginaia garaian entzun dizut, eta salbamen egunean lagundu. Beraz, oraintxe da onginaia garaia, oraintxe salbamen eguna. Jaunak, esana. Baizik entzun jaunaren mintzoa. Jesucristo iniza, argi gure bihotza. Jauna zuekin, Jesucriston evangelioa, San Mateoren liburutik. En aquel tiempo dijo Jesús a sus discípulos, cuidad de no practicar vuestra justicia delante de los hombres, para ser vistos por ellos. De lo contrario, no tenéis recompensa de vuestro Padre Celestial. Por tanto, cuando hagas limosna, no mandes tocar la trompeta ante ti, como hacen los hipócritas en las sinagogas y por las calles, para ser honrados por la gente. En verdad os digo que ya han recibido su recompensa. Tú, en cambio, cuando hagas limosna, que no sepa tu mano izquierda lo que hace tu derecha. Así, tu limosna quedará en secreto, y tu Padre, que ve en lo secreto, te recompensará. Cuando oréis, no seáis como los hipócritas, a quienes les gusta orar de pie en las sinagogas y en las esquinas de las plazas, para que los vean los hombres. En verdad os digo que ya han recibido su recompensa. Tú, en cambio, cuando ores, entra en tu cuarto, cierra la puerta y ora a tu Padre, que está en lo secreto, y tu Padre, que ve en lo secreto, te lo recompensará. Cuando ayunéis, no pongáis cara triste, como los hipócritas que desfiguran sus rostros
para hacer ver a los hombres que ayunan. En verdad os digo que ya ha recibido su paga. Tú, en cambio, cuando ayunes, perfúmate la cabeza y lávate la cara, para que tu ayuno lo note, no los hombres, sino tu Padre, que está en lo escondido. Y tu Padre, que ve en lo escondido, te recompensará. Haunak esana, Cristo maiteok, hermanos todos en la fe de nuestro Señor Jesucristo. La Sagrada Escritura, la Biblia, nos dice que nuestro Señor Jesucristo fue al desierto de Judea, lugar seco por autonomasia, árido, 40 días y 40 noches donde fue tentado, probado. La Iglesia a nosotros nos ofrece también 40 días y 40 noches de Cuaresma para adentrarnos en el desierto, salir de nuestro confort y abrirnos. Ofrece limosna, ayuno para vaciarnos y la oración íntima con el Padre. Bai, pedagogia ez da zaila ulergaitza, ez da. Ulertzen erresa da. Baina betetzen zorrotza delako zaila. Zaila egiten zaigu gehienoi bai. Limosna. Izan zaitezte esaten digu jangoikoak eskuzabalak. Zure esku ezkerrak ez beza jakin eskubiak zer egiten duen. Ixo eta eskuzabal izan. Boltsikoa. Baraua. Ondo dakiu. Gehieno bentsat, beteta, azetuta, puztuta gaudenean, ez zaigu izertxore sartzen. Horregatikan, garizumaldia dugu, garaiona, unea bagunea, oportunidadia, ustutzeko. Jangoikoak indarratu daien gure baitan, gure bizitzan. Horretarako baitere laguntzaile dugu otoitza. Ez jendearen aurrean, baizik esaten digu jangoikoak zu, isilean, iskutuan, barneratu zaitez. Barneratu zaitez. Etegin otoitz. Barneratu. Jangoikoarekin alako harreman berezian sartzeko. Murgiltzeko. Hau etxeria ba, Kristo maiteok, 40 gau garizuma. Gure helmuga da, Kristau guztion helmuga, Aste Santua. Hor ospatuko du jangoikoa lagun, bere eriotza eta berbe pristea. Kristautasunean esaten da, beti izan dugu, eta izan da, aintzarik ez dela gurutzi gabe. Ba, Espiritu Santu indarrean ba, probetxuko izaten diren eta fruitu ematen ditugun ba. Limosna, baraua eta otoitza. Hala bedi, Kristo maiteok. Orain zutiturik, errautsa bedenkatuko dugu, eta gero ezartzen esango dugu, bihurtu zaitez evangelioa, Jesu Kristoren gana, conviértete al evangelio, cree y conviértete al evangelio. Zenideok, egin diezagun otoitz jainkoetari
penitentziaren ezaugarri hartuko dugun errautsa, bere grazia ugariz bedinka dezan. Hoi Jainko, damutzen dena errukiz hartzen duzu, eta bihotz berritzen dena zeurekin adiskidetzen. Entzun naita bihotzez zeure herriaren otoitza, eta isuri bedenkapen grazia. Errautsa, hartuko duten zeure seme-alaben gainera. Garizumako bidea harretaz eginik, eta gogo bihotzak errabriturik, zure semearen Pasko misterio ospatzera iriz daitezen. Erre bizibeira gizaldi eta gizaldietan. Amen.
Egin diezagun otoitz aita dugun jainkoari. Eliza bere kide guztiekin eta gizaki guztiekin bihotzoneko izan dadin. Eska diezaiogun jaunari. Zure egarri zarratuko agintariek bigarren mailako gizakirik egon ez dadin lan egin dezaten. Eska diezaiogun jaunari. Zure egarri Sufrimendua eta zatiketa bizi duten familia guztien alde. Eska diezaiogun jaunari. Zure egarri Seme alaba garela konturatuz, elkarren senideago izan gaitezen. Eska diezaiogun jaunari. Zure egarri Entzun jauna gure otoitzak, eta gertu zure errukia herri honengan. Garizumako egun hauetan bihotzez bila zaitzagun eta konfiantzaz itxaron. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Emilokein dezabatuz guztio baten zezen oparia jangoiko eskaintzerakoan. Garizumari hasiera ospetsuki ematean, sakrifizio hau eskaintzen dizugu jauna eta otoitz egiten. Gure penitentziek eta maitasunezko egintzek lagundu ezagutela geure buruaren jabe izaten, geure pekatuetik garbiturik, zure zenbait nekaldia bihotzez ospa dezagun. Erre bizibeidak gizaldi eta gizaldietan. Hauna zuekin eta espirituarekin gora bihotzak eskerra jangoiko gure jaunari egokida eta zuzen bidezko eta salbagarri nonai eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna eta usti santu jainko ahal guztidun beti erekorri. Gorputzaren barauaz gure grina txarrak esten dituzu, gure bihotza jasotzen eta indarra eta zari ematen Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Honen bitartez aingeru ez zure onditasuna goresten dute, zerutar espiritua botereek zure ospea adoratzen, goiko indar eta serafin doatxuek zuri auspez agur egiten. Postazun berak, bai ditu zerutar guztiak elkartzen, onar ezazu jauna, haien gorezpenikin bat egin ditzagula guk ere, geure kantu hotzak. Ire guztiek
Santu zera bai jauna eta santutasun guztien iturri, egitzazu bada santu getar dobe zeure espiritu isuriz. Jesu Kristo gure jaunaren gorputz, eta odol egin daitezen guretzat, beraz aduzutenean, eta bere goz gutza zihuala ogi hartu eta eskerrak emanez atitzu zuen, eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazu eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Eraben alfalondoan kaliz harturi berriz eskarrak emanez bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazu eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, bekatuak barkatzeko isuriko dena, egizu behau nere oroi garri. Hau da sinismenaren misterioa, Horati jauna zure semenarioz eta pizturako goratuz, biziaren ogi eta salbamen kalize eskaintzen dizkizugu. Zuri eskerrak emanez aldaren zure zerbitzai onartu gaituzulako eta apalki eskatzen dizugu. Kristoen gorputza toholatzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izango goan jauna, mundu guztian zabadagoen zure eliza, eramazu maitasun osora Frantzisko goeitastantuarekin. Otoitz egiten dugu bere jangoiko lagundu ezaiola, sentidezala barne pakea. Fernando Brotzerekin, eteriz gizon guztiekin batean. Era berean izango goan jauna, piztu etxeropenean joan diren gure zenideak. Otoizen eskerronez, hacemos memoria agradecida por el alma de Sebastián, nuestra apreciada Geni, Jose Mari, Hildako guztiak erarritzatzu zeure, aurpegaren argitan. Errukizak izkiguarren guztio betiko bizitza eritzi ezagun, Jangoikora Maria Virginia Dobatxurekin, haren zena Jose Santuerekin, Apostolo Santuekin, eta gizaldi guztietan zu edizki izan diren santuekin, haitik batu zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri gaita, jangoiko alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta haintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak erakutsi jarraituz, beldur gabe kanta dezagun denok. Santo Isabel zure izena, egormen izoren egua, egimen izoren aia, zegoan entzera horrean ere.
atera gaitzatzu jauna, gaiz guztietatik, emaiguzu pakea gure egun ontan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen, eta ez du aldietan sendo, betiko zorionain itxaropenean, Jesu Kristu gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk izan da apostole, pake guztien izue pake ematen, bera zurizaren sinizmenari eta ez gure akatsei eta zure guaden bezala eme zurizari pake eman batasuna. Erre bizi bezala gizaldi eta gizaldi guztietan. Jaunaren pakea beti zubekin. Eman dizeun elkarri pake goxoa, démonos la paz, hermanos y hermanas. Hemen jangoiko emildotxa hona munduko pekatuak entzen duena zoriontsuak. Benetan zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jauna, niz nahi zinor zu nere etxean sartzeko, nizan zuiz bat zendatuko naiz.
Egin dezagun otoitz. Hartu dugu sakramentua jauna, eragin dezagula zuk atsegin duzun eta guretzat osasungarri den barau egitea. Jesucristo gure jaunaren bitartez. Hermanos y hermanas, recibamos la bendición de Dios, a su vez nosotros ser bendición. Oharra. Garizumako ostiralean guruzbidea errezatzeko aukera izango dugu parrokian. Arratsaldeko 6:30. Hileta denean guruzbidea 6:00 izango da. Todos los viernes de Cuaresma recorreremos el Vía Crucis aquí en la parroquia a las 6:30 de la tarde. Cuando haya funeral, el Vía Crucis será a las 6. Auna zuekin. Beren kasaitzatela jangoiko alguzti duna gaita, eta semea, eta Espiritu Santuak. Zoazte jaunaren pakea.